Bueno, venga. Hasi gaitezen. Gaur gure argibidean saltotxo bat egin behar du. Ikusi dugu osagai bezala diodoa, gero barrutik nola egiten den erdieroalekin, gero BJT transistorea. Oraintxe tokatuko zan, bigarren transistore mota ikustea MOSFET, baina horren garrantzitsua ez izan behar batez ere proiektua egiteko eta aurrerago sortu behar diren gauzetan orden saltotxo bat egin behar dut eta laugarren atala ikusi beharrean MOSFET transistorea bosgarrenera pasatu behar naiz. Horretan, ez dakit ze gaia den, laugarrena edo, guretzat bosgarren atala izan behar da, elektronika analogika. Eta ikus behar dugu osagai berria. Amplifikadore operazionala, operazionala. Orain arte ikusi ditugun osagaiak erdieroalekin eginda. Diodoak egiten zuen funtzioa oso simplea, eta aplikazioak, pues bueno, tensioa mugatzen, edo babesten transistoraren puntura hori, beste aplikazio batzuk ere sortuko zaizkigu. Transistoraren kasuan, pues, 3 eredu horiek baditugu, moztuta edo asetuta horreten gailu bezala funtzionatzeko, aktiban amplifikadore bezala. Orain, ikusi behar dugun osagaio hau, ia osagai magiko bat izan behar da. Zeren, honekin bakarrik egin behar ditugu gauza pila bat. Besteekin gauza gutxi egin ditugu, baina honekin ikusko duzu zenbat gauza egin behar ditugu. Hau, amplifikadore operazionala ez da osagai bat. Erdieroalekin egiten dena, baizik eta zirkuito oso bat. Zirkuito nahiko komplexua, ikusi dezakezu horretan ze zirkuito motan transistore pilakin eginda, eta egiten duen gauza bakarra da sarrerako tensio bat amplifikatu. Baina ikusi dezagun zergatik magia hori. Simbolo bezala, horlaxe, 2 sarrera eta 3 bat hemen. Muturrau V-, beste hau V+, adibidez, horlaxe, eta irteera, VO. Besterik ez. Alderantziz jarri behar dizut. Oharretan horlaxe daukazue, V+ goian, V- azpian. Eta honek egiten duen gauza bakarra da sarrerako tensio diferentzia hau amplifikatu irteera. Hemen izan behar dugu, tensio diferentzia hori bider irabazpen bat. Eta esan bezala hau zirkuitoa da. Ez da osagai simple bat, baizik eta zirkuito oso bat, eta eredu bezala simplifikatu behar dugu horrelaxe. Zirkuito guzti hori ikusi behar dugu horrelaxe. Sarrerako 2 mutur horiek, V+ eta V-, sarrerako zirkuito horretan ikusi behar dute sarrerako impedantzia bat, sarrerako resistentzia bat, eta horrelaxe simplifikatu behar dugu. RI. Eta honek egiten duen gauza hori, amplifikatzea, irudikatu behar dugu mendeko tensio iturri batekin, horrelaxe, plus-minus, ematen duela tensio diferentzia horren irabazten bat. Hau da, V+, ken V-, hartzen du sarreran, eta tensio diferentzia hori amplifikatzen du bider irabazten bat K. Bi tensio hauek ere deitzen dira tensio diferentziala. Sarrerako tensio diferentziala, askotan ere, sarrerako tensio diferentziala bezala ere izango duzue. Eta tebenin kontuan hartuta ere bai, zirkuitu guzti hau simplifikatzen badegu, ez bakarri sarrerako impedantziarekin baizik eta irterakoarekin ere, pues irteran ere horlaxeko erresistentzia bat izan behar dugu. Irterako erresistentzia, hemen VO. Orduan, zirkuito bat, simplifikatuta horrelaxe, egiten duena amplifikatu, sarrerako tensio diferentzia hau, eta honako ezaugarriak izan behar ditu. Bale, simplifikatu dugu zirkuito guzti hau, 3 osagai simple hauekin, baina eske gainera zirkuito hau oso ona izan behar da, eta fabrikatzerakoan, laborategian ere erabili behar duenekin ere, sarrerako erresistentzia hau oso handia izan behar da. Oso handia. Giga-ohmio ingurukoa edo handiagoa. Horrek eragin praktiko elegante bat izan behar du. Sarrerako intensitateak oso txikiak izan behar dira, orduen mespretxatu ditzakegu. Bestalde, irterako erresistentzia hori hor dagona, hori aldiz oso bajo izan behar da. Oso eragin gutxi izan behar du honek amplifikatzen duen balidarekin. Hemen eskortu behar den intensitatea, hortik pasatzerakoan, gutxi jaitsi behar da, zeren
Oso balio nahiko bajua da, omioko ordenekoa, omio pixka batzuk. Orduen gu baldin bagabiltza kilomiokin eta lanean, hemen oso gutxi hori behar da. Osea, ezaugarri praktiko oso onak, sarrerako impedantzia handia, irterako oso txikia, eta gainera, geratzen zaigun parametro hemen, irabazpen hau, izugarri handia izan behar da. 100.000tik gora, 100.000 ingurutik gora, irabazpen bat izugarri handia. Zirkuito bat. Elektronikoki, nahiko erraxa dela, horrelaxe egitea. Bale, hau zertarako balio izan behar digu honek. Bale, pensatu dezakegu irabazpen handia izatea, pues igual, sarrerako seinale txikiak amplifikatzeko, bueno, baliagarria izan daiteke. Azten geha fabrikatzen horrelaxeko zirkuitoak operazionalak eta bar, eta horrelaxeko ezaugarriak izan behar ditu, baina batek 100.000ko irabazpena. Bestea fabrikatzen dugu igual, eta irabazpena handia izan behar du, baina igual 200.000. Handia, baina, ostra, bestearekin konparatuta ikoitza. Beste bat egiten badugu, 150.000. Bale, beti irabazpena handiak, baina ez oso egonkorrak, ez da erraxa izan behar denak berdinak izatea. Orduan, hau, zertarako. Nola erabili dezakegu hau? Zer egin dezakegu? Gu, egoera praktiko batean, baldin badaukat sensore baten tensiotxoan milivoltiotan, igual nahi dut amplifikatu bider 10, bider 100, balio normalagoak. Hau gehiagita guzti izan behar da. Gehiagita. Osea, hauek bai oso onak, zirkuito bezala, sarrerako impedantzia altua, irterako bajua, baina hau zertarako da praktikoa. Bole. Esabetu bergea, osagai honi nolabait kontrolatzen. Esabetu berdugu, jartzen dugara batean kontrolatu behar dugula. Adibide tonto bat jarri behar dizuet. Ulertzeko, honi egin behar dioguna kontrolatzeko. Izenburua, hau izan behar da. Gero jarriko dut izenburua hemen, baina egin behar diguna azaldu behar diot zuen amonari, edo aitonari. Honek amplifikatzen du pila bat. Osea, 100.000. Nesartzen zuen tensioa, bider 1.000. Gehiagi. Konparatu behar dugu, zuen amonarik azaldu behar diot. Demagu, zuen amonak badaukala okuluan, zaldi pura sangre bat, oso urduria, oso indartsua, ez egin barre, eta den puztana, nolako zerbait, oso azkarra, izugarri azkarra, munduan azkarrena, baina oso urduria. Irekitzen diogunean okoilukataria, ametsa, azten da gorriten, eta sin kontrol. Orden, lasterketa batera nahi dugu apuntatzea, baina hor bihurguneak daude, saltoak ere, saltatzeko pixate frenatu beharko dugu, saltatzeko, bihurgunetan polikiago joan beharko gea, eta honek egiten duran dena zuzen joan. Zugarzko abiadura dauka, baina ezin dugu lasterketan erabili. Bezala. Izugarrezko irabazpena dauka, baina ezin dugu gure zirkuitoetan bide 10 egitea, edo bide 200, zer egin dezakegu. Duen amonak badakizu nola diren, hau okurritu zaio. Egin behar dioguna da, hone daukan gauza on bat, hau da indar hori, erabili behar diot frenatzeko, edo? Adibidez, amonarik okurritu zaio, ez zaldi horrek korrika egiten duenean, lepoa mugitzen du. Okurritu zaio, hemen jartzea, lepoan zerbait, koilar bat, eta erabiltzea mugimendu hori, lepoaren mugimendu hori korritzen dagoenean superazkar, erabiltzea nolabait, atzeraka, hemen mina egiteko. Horren ziztada ipurdian egin behar diogu. Korritzen duenean, hasi behar da sentitzen ziztada bat. Eta gainera, hori aitonari okurritu zaio. Aitona jarri behar dio hemen mueletxo bat kontrolatzeko, min gehiago edo gutxiago egiteko. Mueletxo bat, malgupi bat hemen, kontrolatuta horrelaxe, min gehiago edo gutxiago egiteko. Horren, honek egiten du, hau, korrikan hasten denean, hasi behar da mina sentitzen. Baina, aguantatzen dut, gehiago korritu behar dut, zen gehiago korritu dezaket, baina horret da min gehiago. Horren, ailegetu behar da momentu batera, oreka batera, beran nahi duen abiadura hori
eta minak berdintzen direla. Gehiago korritzen badut ez dut aguantatzen, baina horrelaxe aguantatzen dut, beraz hortxe geratu behar naiz. Intuitiboa da, ez? Azkarrago nahi bodu joat, pixkatxo bat askatzen diot, mina abiadura handiago batekin egiteko. Bihurgune itxi batean, pues hau, ez dutu abiadura motelago batekin mina egiteko eta motelago joateko. Horeka hor abiadura txikiago batean izateko eta bihurgunea hartzeko. Bagabiltza erabiltzen, honen, sistema honen, zaldi honen zerbait ona, bere indarra, mina egiteko. Bagabiltza berrelikatzen negatiboki, mina egiten ari gara. Nahiko intuitu bada, eta horrelaxe, aitonak lasterketara aurkeztu dezake zaldia, eta funtzionatu behar dio. Hartu diogu kontrola muile horri, eta badakigu nola jarri, zeabidauratan joateko gure zaldia. Zerbait positiboa, hemen negatibo bezala sartzen mina bezala zaldi horri. Horeka hori bilatzen. Iaz, abiadura gai hona egatu, ez dut gehiago aguantatzen hor geratu behar naiz. Hau bera egin behar diogu sistema elektrikoari. Begira. Hau zatu behar dut. Ez esan inoria horrelaxe kontatu dizu dela. Vale. Demagun, badaukagula gure zaldi gihartzu eta indartzu hori elektronikoki. Demagun badaukagula amplifikadore bat. Hemen, sarrerako tensio bat. Hau ez da hori oraindik, da ideia berdina. Hemen irterako tensio bat, VO. Honek egiten duena da, amplifikatzen du, pila bat, demaguna bere oso ondia dela, gure zaldia bezala, eta bider VA. Beha gehiagi da. Orduan, ideia berdinarekin, hau egin behar digu. Zerbait ona daukaguna hemen, hau da, amplifikazioa handi hori, hartu behar dut, eta azpitik sartu behar diot, itxonez marraztu gendik, azpitik sartu behar diot, hemen, baina kentzen, negatibo, mina egiten, negatibo bezala sartu behar diot. Hau da bil, amplifikatzen positibo, hori bere hartu dut, eta hemen negatibo sartzen zaio. Eta hori nire sarrerako seinalea, hemendik etorri behar da, UEI. Eta zertu ezagun zer daukagun konfigurazionetan. Hemen ere sartu behar dugu, aitonak sartu dion malguki hori, kontrolatzeko gehiago edo gutxiago estutzeko. Orduan, aurrelaxe, zuzenean sartu beharrean onutza, demagun sartzen dugula erdia edo amarren bat, pixkat kontrolatzeko nola bait. Atenuatu dezagun pixka bat, hemen. Hau da irabazpena, hemen atenuatu dezagun, beta. Hau oso handia, eta beta hau pixkatxo bat atenuatzeko. Eraman beharrean dena, muelle horrek egiten duen bezala. Zaldiaren muelle horrek egiten duen bezala, aitona jarritakoa. Erdiaren eman behar dut, baina bai, beti negatibo sartu behar zaio. Aztertu dezagun zer abiden gertatzen hemen ia, egoera honetan. Gure zaldioero honen ezaugarri hori zer gertatzen da. Bale, pues aztertu ezagun zirkuitu hau. Orain, honek jarraitzen du egiten berea. Amplifikatzen pila bat, hemen dagoen tensioa. Horrelaxe hau, ipini dugunez, orain VA, horrelaxe sartzen baldin badiogu, da VI ken sartzen ari garena. VI ken hortik datorrena. Beta bider VO. Barkatu, K, falta zait. Osa, hau dago amplifikatzen K, eta VA da, VI, ken beta bider VO. Hau xe dago hemen gertatzen, besterik ez. Orduen begira hemen VO, hemen VO eta VI, orduen bakandu behar dut VO. Bakandu behar dut hemen VO. Hemen izan behar dut VO, hau positibo, berdin, K bider VI. Hemen VO geratu behar zaigu VO bat gehi K beta. Bai. Berdin, K VI. Horixe da. Eta orain, sistema guzti honen irabazpena, jarri behar dut, irabazpena da VO zati VI.
Eta ja zer geratzen den. UBO. Zati UBI, geratu zaigu, hau jetxi bada, hemen goian K, eta hemen azpian hau. Bat, gehi, K, bider, beta. Horixe da, zaldiari gertatzen zaionari. Beste sistema fisiko bat, baina berdina. Bera babil korritzen eta makina, sartu digu muile hori, eta horrela esiko erantzuna izan behar du, sarreraren arabera. Bole? Baina ze ezagarri ditugu hemen. K, izugarrizko zenbaki handia da. Izugarrizko zenbaki handia. Beraz. K, bider zerbait ez horren txikia, bat baino txikiagoa, baina ez da izan behar 0,000, 0,0 bat, gutxienez, eta git. Hau, izugarri handia izan behar da honekin konparatuta. Beraz, hau, oso handia, gehi bat horrek ez dio eraginik izan behar, beraz, hau, gutxi gora bera, K zati, K bider beta. Eta hurbilpene erras edo tontori eginez, geratu behar zaigu hau, horrelaxe. Hau joaten da, bat zati beta. Sistema honen irabazpen osoa zaldiari zerbait positiboa ipurditik negatiboa sartu ondoren, eman behar digu erantzun hau. Irterako tensioa eta sarrerakoen arabera, bat zati beta. Nik beta esan dizuetala adibidez, venga, muelle hori, ailegatzeko onutza, tensio erdia. Hau, tensio zatitzaile bat izan daiteke. Bi resistentzia berdinak, toktakea bada hau egitea. Nahi badegu bat zati hamar, berdinak, bi resistentzia. Bata kilomio, bestea bederatika, eta ez da badaukagu. Eta zer geratu zaigu hemen? Irabazpena. Horren inbertsoa. Bat zati egiten badegu hemen, bi resistentzia berdinekin, sistema osoaren irabazpena, bi. Nahi badego amplifikadore bat, biren balioarekin, erabilita infinitu duen batekin, berrelikadura negatibo honekin, lortu dezakegu. Magia. Hau, zati hamar egiten badegu, inbertsoa, irabazpena, 10. Beraz, hemen aukeratzen ditugun bi resistentzia horiekin, tensia zatitzeko, izan dezakegu, guk nahi dugun irabazpen finito irteeran. Honi berrelikadura negatiboa esaten zaio. Eta gauza elegante bat da. Bain dela gutxi hiltzan hau aurkitu zuena elektronikoki estatu batuar bat, YouTubeen bat zen, elkarrizketa bat eta bat. Bale, hau ideia orokorra bezala. Badaukagu hemen irabazpen hau, hemen kentzaile bat, hemen hau nola aplikatu dezakegu, nik aurkeztu dizuedan amplifikadore operazional ontara. Antzeko ideia egin behar dugu. Ja, hau ezatu behar dut. Zeren, nik esan dizena den arabera, amplifikadore operazionalak amplifikatzen du tensio diferentzial bat. Honek jarraitzen du izaten hemen irabazpen oso handi bat, baina tensio diferentzial bat dago hemen, hau amplifikatzen. Orduan, hau egiten badugu, sartu behar dugu mutur honetan, VI. Tensio bat. Hemen daukagu beste mutur bat. Eta honek jarraitzen du hemen, egiten berea. VO da, pila bat, bider V+, V-. Baina orain, egin behar diogu aitonarena, edo amonaren ideia. Hartu behar dugu, hau, tensio hau, horren handia den tensio hori, eta sartu behar diogu mina egiten, sartu behar diogu kentzen hemen. Eta sartu behar diogu zati bat. Egin dezagun tensio zatitzaile bat. Osea, hemen resistentzia bat, hemen beste bat. R bat eta R2 horrelaxe, mantentzeko roarretan daukazuen zatitu dezagun pixkatxo bat. Hau izan behar da zati bat, zati hamar, nahi duguna, guk nahi duguna. Eta hori hartu behar dugu, eta sartu behar diogu mina egiten hemen.
Aztertu dezagun hau ere bai hor egin dugun bezala. Orain, ia, VO, ze izan behar da. VO da, hauken hau. Hau da VI, eta hau da hemen daukagun balioa. Tensio zatitzaile honen balioa zer da? Pues tensio zatitzailearen formula. Hemen daukagun tensioa, biderazpiko erresistentzia, zati bien batura. Tensio zatitzailearen formula, sin más. Bat baino txikiagoa dena. Eta honi ditu behar diogu beta. Bai. Eta gu, bi erresistentziak berdinak bat madara, beta bat zati bi, 0,5. Edo 0,1, nahi duguna. Orduen, venga, jarraitu ez dago. Honek jarraitzen du egiten berea, dala hau. Ka, bider. Hemen ipini dugu behi. Eta hemen ipini dugu, hau bera, VO bider beta. Hor genuen egoera berdina. Hemen berriz, bakantzen badegu. Epa, bai. Hemen berriz bakantzen badegu VO, egoera berdina geratu behar zaigu. Hemen izan behar dugu. VO. Bat. Hau positibo. Bat K, beta. Eta beste aldean geratu behar zaigu K bider VI. Osea, honen egoera berdina, baina erabilita bere sarrera diferentzial hau horrelaxe. Hemen ez daukagu kentzaile horren beharrik, zeren gure operazionalak funtzio hau egiten du. Esan dezakegu, gure operazionalak hau bera egiten duela. Hau mutur positiboa eta hau negatiboa izango zen. Orduen bloke hori ez dugu behar, eta bi ideia etxo horiek, amplifikazioa eta tensio diferentzial hori kalkulatzea, berak egiten du barnean. Tamen berdina geratu bazaigu. VO zati VI, K zati, bat gehi K beta, berdin gutxi gora bera, bat zati beta. Beta hau delarik. Irabazpena, guk hemen jartzen diogun erresistentzia horien arabera. Berdinak baldin badira bi, hau baldin bada kilomio bat, hau bederatzika, hau da 0,1, orduen hau irabazpen 10, hau baldin bada bat, hau 89, beta izango zen 0,0 bat, irabazpena 1. Begiratzazue, berrelikadura negatibo elegante hau erabilita, diseinatu dezakegu nahi dugun irabazpena bi erresistentzien aukeraketarekin, osagai honi esker, amplifikadore operazionalari esker, ezaugarri hauek dituelarik. Irabazpena handia, eta sarrerako eta irterako impedantzia horiek handiak eta txikiak. Oraindik gehiago. Oraindik gauza gehiago daude. A ber. Zerbait interesgarria gertatu behar da. Osea, bagabiltza gure zaldiak korritzen duela 1.000 kilometro orduko, kontrolatzen joateko 60 kilometro orduko, 100 kilometro orduko, 200 kilometro orduko, guk nahi dugun abiadura da. Abiadura finito batera joateko. Orduen, kontrol honen ondorioz, berrelikadura negatibo honen ondorioz, lortu dugu, irterako tensioa, VO, finitoa izatea. Txikia, gu nahi duguna, behar duguna, bolti batzuk, praktikoak direnak. VO finito da, ez da infinito, edo milioi bat, edo sarreran erabili behar ditugun tensioak ere, VI, finitoak izan behar dira, hau baino txikiagoak, hau amplifikatuta dago, finitoa baldin bada, pues habre, txikia izan behar da, edo praktikoa. Lortu dugu biak finitoak izatea. Baina sistema horretan operazionalak jarraitzen du egiten berea. Naiz eta sistema osoan berriklikadurarekin hau lortu dugun, kontrolatu dugu, operazionalak berak jarraitzen du egiten berea.
amplifikatzen bider pila bat, bere sarrerako tensio diferentzia. Beraz da aldatu. Gure zaldia bera da, bere indar guztiarekin. Baina lortu dugu kontrolatzea. Orduen begira, hau izugarri handia. Hau finitoa izatea lortu dugu. Orduen hau, ontsa pasatzen badut, ubeo, zatika, zenbaki oso txiki bat izan behar dago. Zenbaki finito bat zati infinito, hau oso txikia. Berdin, hau. Bere saren arteko tensio diferentzia. Zer gertatu zaigu? Zer gertatu da? Gure operazionalari, gure zaldiari. Berrelikadura negatiboa jarri baldin badiogu, kontrolatzeko. Zirkuito honetan, sistema honetan, bere sarrerako tensioen diferentzia zero izan behar da. Hau da. Berrelikatzen badegu negatikoki, egoera honetan, tensio finito bat lortuta, gertatu behar zaigu hause, sarrerako bi mutur diferentzial horien tensioa, gutxi gora bera berdina izan behar da. Eta gu berdina hartu behar dugu. Oso hurbilketa ona izan behar da. Zeren oso berdinak izan behar dira. Eta hau oso baliagarria izan behar da eriketak eta egiteko, ebazpenak egiteko osagai berri honekin. Honi esaten zaio, zirkuito labur virtuala. Labur, cortocircuito virtual. Zirkuito labur virtuala. Eta da, berrelikadura negatiboaren ondorioz, hau ez da operazionalaren ezaugarria. Berrelikadura negatiboa jartzen baldin badiogu, hau gertatu behar zaigu zirkuito horietan. Eta analisiak egiteko izugarri praktikoa izan behar da. Horixe erabili behar dugun, eta zirkuito honen beste ezaugarri interesgarri horiek ere bai kontuan izan da, hauek ja bere ezaugarriak bezala, esan dugu RI, hau bere, infinito bezala hartu dezakegula, eta honen ondorio zer izan behar dugu? Sarrerako resistentzia horren handia baldin bada, gure bezpenetan, gure analisitan hartu behar dugu. Hemendik sartzen diren intensitateak, zero. Zero amper hartu behar ditugu. Hau bai, operazionalaren ezaugarria. Eta hau, berrelikadura negatiboaren ondorioz. Eta hori, ni hasi beneiz, ariketak egiten, erabiltzen ezaugarri berri hauek, eta azertu behar dugu, horiek gauzaiek kontuan hartuta. Lehen da biziko hau beraztertu behar dugu, baina orain ez horrelaxe, baizik eta ideia berri horiekin. Eta hauek bildu behar ditugu, 5, 3, atalan, amplifikadore operazionalarekin, egindako bloke irabazpenak, aritmetikoak, zirkuitoak, blokeak, ez dakit, blokeak, funtzionalitateak, ikusiko duzu, zenbat gauza egin ditzakegun, beraz. Lehen da biziko hause. Izenburua jarriko diot gero. Hasi gaitezen, ja. Eta ordene batzuk ikusi behar ditugu. Hoi bera, jarri behar dut, ja. Oharretan horrexe daukazle. Operazional hori, jartzen bat diogu. Hemen sarrera bat. UBI. Eta hemen tensio zatitzailea, R bat. Eta R bidekin. Hau da, hortxe, nik jarri dizudana, aztertu duguna berrelikaduraren ekuazioekin eta baina orain, aztertu behar dugu ezaugarri berri horiekin. Eta begiratza zue, kalkulatu behar dut, honek egiten duena, zirkuito honek egiten duena, UBO kalkulatu behar dut, UBI arabera.
Baina gauzatxo horiek kontuan hartu eta ikustazte zein erresa izan behar den. Lehendabiziko gauza, konfirmatu beharko dugu, berrelikadura negatiboa daukagula. Hau da, irteerako nodo hori nolabait ailegatzen da honutza. Kasu honetan, erresistentzia txorria ailatzen da. Beraz, berrelikadura negatiboa daukagunez, ok? Hemen bete behar da, zirkuito honetan, eusten ari gara gure zaldia, bete behar da, hauxe. Bi sarrerako nodo diferentzial horiek, tensio berdina izan behar dute. Horrek esan nahi du, hau, begira, hemen VI jarri dugu. Eta berrelikadura negatibo honen ondorioz, tensio hau izan behar dugu hemen ere. Hemen, ere bai. Orduen, tensio hau ezautzen baldin badugu, VI sarrerakoa dela, oso erraxa izan behar da, intensitate hau kalkulatzea. Zuzena, kalkulatu behar dut. I hori, izan behar da, VI zati erre bat. Bai? Orain noa horrutza. Baina hemen daukagu VI, beraz, intensitate honen balioa da hori. Goazen orain horiek ezaugarri hori dela eta hemengo intensitatea esan dugu 0 dela. Hemen ere bai. Baina, bueno, honek ez dokara gini, VI jartzen du. Intensitatea anutza hipedantzia horren aldia denez, onutza joan behar. Beraz, intensitate guzti hau hemendik etorri behar da. Zirkuito labur virtualaren ondorioz, kalkulatu dezakegu. Erresistentzia, barneko erresistentzia altu horren ondorioz, bi intensitateuek berdina dira. Badakigu, norabide honekin. Beraz, honi ome egiten badio, edo maila, kalkulatu behar dut VO. VO, da, hemen daukagun tensioa, I bider R2, gehi, hemen daukagun tensioa, VI. Ostatze, hemen VI, gehi, hemen erotzen dena. Edo igual, argiago erlaxe. VI, gehi, I bider R2. Hemen ez ezkigu atera behar, bi ekuazio bi ez ezagunekin, beti izan behar da horrela, nahiko erraxa ikusiko duzu. VI gehi hemen erotzen dena. Eta hemendik jartzen badegu I, izan behar dugu. VI, I da VI zati erre bat. Orduen, R2 zati erre bat. Berdin, nonizatriko naiz. VI bat gehi R2 zati erre bat. Beraz, sistema guzti honen irabazpena, VO zati VI, bat gehi R2 zati erre bat. Berriz, lortu dugu, sistema bat, lortzeko guk nahi dugun irabazpena, erresistentzia horien aukeraketarekin bakarrik. Irabazpena 10 nahi badegu, pues, hau bederatzi izatea nahiko izango zen, kilomio bat, hau bederatzi kilomio, edo behar duguna. Eta horregatik, osagai honi edo zirkuito honi ez duzuela ikasi beharko, ez da ikasi beharko, hau emango zen, honi esaten zaio amplifikadore positiboa edo ez inbersorea. Amplifikadore zirkuito osoari, positiboa, igual positiboa esango diot aurten, edo ez inbersorea, non biten, no inversor, erderaz, ez dakit. Proiektuan behar izan behar duzu ez zuek zirkuito hau. Sensore baten irterako tensioa amplifikatzeko adibidez. Zuek aukeratu beharko dituzue, nahi duzuen irabazpena, eta zuek aukeratu behar dituzue resistentziak, simuladorean sartu, emaitzak ikusi, lehentamiziko bloke analogikoa, hementxe daukagu. Beste bat. Eta horrela erxe aritu behar gara, Izenburua gero jarriko dira.
emaitzaren ondorioz. Emaitza ikusita ondorioz, izenburua jarriko dut. Kasu honetan, berriz. Gure amplifikadore operazional elegante hau, gure zaldi potentea. Kasu honetan, orain muturra lurrera, konektatu behar diot, eta sarrerako tensioa, hemen, VI, erresistentzia batekin, onuntza, eta berrelikadura beste batekin hemen. Oso zirkuito antzekoa, baina ezberdina da ikusten baduze. Kasu honetan VI ez dago hemen, baizik eta hemen. Aldatu dugu hemendik onuntza. Aztertu dezagun. Partzialan hauek ebaztea ere eskatuko dizugu, hor basiko zirkuita, beraz, hor geratuko dira, programatuta, modua. Aztertu behar dut, dakigunarekin, gure osagai elegante hau dela eta. Venga, berrelikadura negatiboa daukagunez, horrengatik bakarrik, hause daukagu, Borduen begira, hau 0 voltiora ipini dugu, eta berrelikadura negatiboa daukagunez, 0 voltio izan behar ditugu hemen. Zirkuito labur virtuala, 0 voltio. Virtualak ez behar, eusten dio. Berrelikadura honen hau dela eta, tentsiari eusten zaio 0 voltiotan hor. Irtera eustzi diogulako balio finito batera. Bale, hau 0 voltio baldin bada, eta hau behi, sarrerako ezaguna, orain berriz, hau, erraxo izan behar da kalkulatzea. Intensitate hori izan behar da, VI zatirre bat. Orain nola bide horrekin. Eta berriz, impedantzia hau horren altua denez, onuntza zaila behar intensitaterik, eta guzti hau emetin behar da. I hori, VI eta R bat menpe dagoena, hemen dian behar zaigu. Tensio horrela hori behar da, eta VO izan behar da. VO, pues, 0 ken hemen erortzen dena. 0 ken, I bider R bi. I badakigunez, hau daukagu, minus R bi zati R bat, bider VI. Sistemaren irabazpena, VO zati VI, minus R bi zati R bat. Nahi dugun irabazpena diseinatu dizakegu berriz, bi resistentzia horiekin. Gauza da irteera negatiboa dela. Horregatik honi esaten zaio. Amplifikadore, inbertsorea. Inbertsorea. Ez dakit proiektuan gertatzen den, baina igual sensore batek ematen du tensioa negatiboa, edo intensitate bezala ematen du bihurtzen dugu tensioan eta sortzen da negatiboa, horrelako batekin, pasatzen dugu positibora eta gainera amplifikatu adibidez. Gehiago! Horrela ditu behar gara, gaur. Osagai elegante honekin. Demagun nahi degula izenburu hemen. Tensio hau. Bueno, ez du esela. Bi tensio batutzea nahi dugula aritmetikoki. Ez dakiz zergatik. Hor ikusten du berrelikadurako azalpenean kentzaile bat genuela. Plus, minus, bi tensioen arteko kenketa bat erabili dugu. Demagun orain, bi tensio hauek batutzea behar ditugula, beraien balioak, V bat, ez da, hau eta hau. Eta V bi. Orduan, zirkuitoa erabiliko genuke. Bi resistentzia berdinak hemen ipini behar ditut. Gure operazionala hemen. Mutur positiboan horrela konektatuta. Eta negatiboan, orain artean zera, gure berlikadura. Hau lurrera, R bat, R bi. Zirkuito zailago. Lau resistentzia, bi iturri.
Aztertu behar dut, ze hau ere eskatu behar dizuguta. Nola sigaitezka baztertzen, ia, begira. Adibidez, hemen, badakigu, hemen intensitaterik ez dagoela, hemengo resistentzia izugarri handia delako. Ia infinito. Beraz, zirkuito bezala, puntu horrek ez dauka eraginik honetan. Horren, kalkulatu ezakegu nodo honen tentsioa bakarrik hau kontuan hartuta, kalkulatu ezakegu, lau osagai kontuan hartuta, tensiori kalkulatu, gero, zirkuito laburra daukagulako tensiori hemen epini, intensitatea, berriz, egin dezakegu. Baina, beste modu eleganteago batean egin behar dugu. Erabili behar dugu, prinsipio de superposizion edo, gainizapen prinsipioa edo. Egin behar duguna da, aztertu, iturri bakoitzaren eragina zirkuitoan, eta gero, bien eragina batu. Vale? Horren, hartu behar dut kontuan, adibidez, V bat, lehen da bizi, hau balio gabetu behar dut, gainezterpen prinsipioan balio gabetzea zan hau zirkuito laburtzea, horatzen baduzu, horrela xe ikusiko zenuten, zirkuitotan. Horren begira, hau ketzen badugu, zirkuito laburtuta, kendu ez, balio gabetu. Horren erraxa izan behar da kalkulatzea, hemen daukagun tensioa. Begira, bi resistentzia berdinak serien, honek ez dauka eraginik, beraz, hemen, V plus, izan behar dugu, tensionen erdia. Tensio zatetxaile bat, bi resistentziekin berdinean, hemen erdia. V bat, zati bi. Gero, berrelikadura negatiboa daukagunez, V minus izan behar da, V plus. Hemen etxe ere izan behar dugu, V bat, zati bi. Eta goi, honen analizia da, lehendabiziko zirkituan egin dugun berdina. Egingo dut, balio berri honekin. Venga, ja, hemen V bat, zati bi. Zirkuito laburra dela eta, V bat, zati bi. Orduen, intensitatea kalkulatu dezaket, zuzenean, lehen egin dugun bezala, lehen ozan I, bai, orain dene bai. Orduen, I, tensio hau, zati erre. V bat, zati bi, zati erre bat. Intensitate hori, hemendik ezin denez joan behar da, horrelaxe torri behar da, horrelaxe, balio berdinarekin I. Plus minus, eta VO, izan behar da, hemen daukagun tensioa, gehi hemen erortzen zein da. V bat, zati bi, gehi, I bider erre bi. Lehen egin duguna, baina VI beharrean V bat zati bi. Horren, V bat zati bi, gehi intensitatea. Hau, zati erre bat. Zer daukagu hemen? Pues, V bat zati bi ateratzen badegu, bat gehi bider erre bi. Erre bi, nunbait, hemen, jarriko dut. Faktor komun ateratzen badugu, erre bi, zati erre bat. Osa, lehenoko analizia, baina VI beharrean hau. Osea, irteera hau da, lehendabiziko iturri horren ondorioz daukaguna. Aztertu dezagun orain, bigarren iturriaren eragina. Orain, utzi behar dut hau, balio gabetu behar dut hau, eta ikusten duzu zirkuito berdina daukagula. Kasu honetan, hau balio gabetzen badugu, berriz hemen izan behar dugu, V2, zati bi. Orduan, analizi berdinarekin ailegatu gartzarete, iturri honen ondorioz, honen eragina irteeran izan behar dela. V2, zati bi, bider, bat, gehi, erre2, zati erre bat. Gainez, prinsipioa erabiltzen ari garenez, zirkuito osoaren irterako tensioa, izan behar da, bi hauen batura. Hau, eta hau. Orduan, faktor komun ateratzen badegu, faktor komune hau berdina, eta bat zati bai berdina geratu behar zaigu. Bat zati bi, bider irabazpen hau, bider V bat gehi V2. Begira, zer da bilen zirkuita hau egiten. Sarrerako tensioien batuketa, eta gainera guk nahi dugun irabazpena sartuta. Nahiko bagendu bakarrik batuketa hau egitea,
Bi resistentzia hauek berdinak hartzen baldin baditugu, bat gehi bat, bi zati bi bat, bi resistentziak berdinak baldin badira, hemen izan behar dugu, bi tensio hauen batura. Horregatik, honi izaten zaio, batutzaile positiboa. Batutzaile positiboa. Beste bat egingo dut eta atxeen txiki bat, Guazen ikustea batutzaile inbertsorea. Spoiler. Kasu honetan, izenburua jarri behar dizuet, zirkuito berria, aztertu behar dugu, praktikatzeko, partziala prestatzeko, batutzaile inbertsorea. Batutzaile inbertsorea. Bale, kasu honetan. V2, V bat, ez da xola, gure operazionala, hau lurrera, eta berlikadura beste resistenzia batekin. VO. Oso konfigurazioa entzeko, baina ez berdina dira, Hau R2, eta hauek R bat, berdinak. Horiek berdinak. Lehen zeuden hauek konetatu dira plusera, bueno, ez berdina da. Konfigurazio ez berdina, operazionala nabiltzen. Kasu honetan zer egiten duen, hola xiko zerbait egingo du, baina aztertu dezagun. Ikustazue zein erraxa den. Zakitzen bat osaia daude, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikustazue zein erraxa den, begira. Berrelikadura negatiboa. Beraz, hemengo 0 voltio hauek izan behar ditugu hemen. Virtualak, baina 0 voltio. Horrek eragin behar du, intensitate hau, I bat, erraxa izatea. V bat, ken 0, zati R bat. Eta hau ere, I2, ere izatea V2, ken 0, zati R bat. Orduan, kalkulatu behar ditut. I bat, V bat, zati R bat. Eta I2, V2, zati R bat, Bietan erresistentziak balio berdina daukate. Bietan da R bat. Eta hemen Kirchhoff egin dezakegu, intensitate horiek ailegatzen dira, orutza ezin dira joan, eta biek batu behar dira, hemen batu behar dira, Kirchhoffek esan zigun bezala, gure Gustavo lagunak, intensitate hori izan behar da, bi hauen batura. Ja bagabiltza batuketak egiten. Hau tentsio menpe daude, orduan batuketa hortik sortu behar da. Jarri dezakegu, bueno, hau. Eta orain VO kalkulatzen badugu, kontuan izan dau 0 voltio dela, VO izan behar da, erorketa hau, minus I bider R2. I da bi hoien batura, eta jarriko ditugu balioak, ez? Minus I da V bat zati R bat, gehi V2 zati R bat, bider R2. Berdin, V bat, barkatu, R bat ateratzen badugu, bider, jazta, horixe, jazta, V egon bilan. Begira, irteera da, sarrerako tensioien batuketa, bider irabazpen negatiboat. Batutzaile inbertsolea. Atxen txiki bat egingo dugu, bai ez? 10 minuto.